Estatu Batuak gerra bat asmatzen ari omen dira, baina ez omen diete utziko. Gripearen aurkako kanpaina abian da. Atzo ilara luzeak ikusi genituen Bizkaian egon den goraldiari aurre egiteko Kasilan prestatutako txertogunean eta gaur ere irudia antzekoa da Leire Lustondo. Bai, bazkaltzeko ordua izan da ere, ilara dago Kasillako txertogune honetan, baina esan beharra dugu, harin doala, 5-10 minutu itxaron behar izaten dituzte, pertsonala bikoiztu egin dutelako, atzo 5 postu zeuden eta eriztagin bat gune bakoitzeko, gaur bada 2 erizain dira 5 postu hoietan beharrean. Ez da zitarik behar txertoa jartzeko, 14 urtetik gorako herritar guziek egin dezakete eta ordutegiari dagokionez, astelehenetik igandera arte, goizeko 8:00 iluntzeko 8:00 arte, egongo dira hemen gutxienez 15 egunez, 2 astez. Irakaslienaz da, badazpadan, esaten da bi aurten fuerte datorrela. Iari indoi, baina, 10 minututxo edo injuz hamen. Txertoa jartzea arriskuko pertsonala naizelako. Bai, jende asko gaixorik egon da, eta esan dugu, badazpada ipiniko dugu, libratzen bagaren. Betidanik ipinu dudalako, eta bautlegaitik jarraitu dut ipintzen. Badazpada ez? Bai, badazpada. 4 udal ezberdinen menpe dago Herri Pagaina auzoa, Iruñea, Burlata, Eguesi